Donostiako toki bat. Gipuzkoako iparraldean, itsasertzean dago. Donostia auzo bat da. Urte askoan Donostiako auzorik mendebaldekoa eta edaruraz handiena izan da. 11 kilometro baita luze zabal. 1.105 biztanle ditu. 1855an udalerri izan zen. 6 urte geroago Donostiako auzoa bilakatu zen. Berriz 2013ko azaroan 10ean eginiko herrian galketa. Gipuzkoako Foru Aldundiak udalerri izendatu zuen, baina EAEko auzitegi gorenak desanexio prozesu kautelari geldiarazi zuen.